Umaldi bakotxean zenbat ume ditu? Normalin 6-7, hori da normala. Oindekenak 6 dekoz, eta aurrekuek gorbeiekuk 8 izten zan, baina 10 behititu, 11 be izten batek, eta 8 erro dekoz, txakurrek, baina eskatute banuk esan ze jaizo orduko tekutu da eskatute batzuk, kunak. Eta jaizo orduko nuko esan eskatute boste orzei, da pentsa nuan, 11 izitun, da honek hemen zein kendule jo, onerita, ikusi biote ez nieran barik gatzen dana, biharren egunerako igertzeko makaltzen, hirugarrenerako gehiza, da bi hirurera igerreko zet eta holan. Baina nintzen igerten da handik, 800era, bez da hemen zein kenduleko, eroselan bedanentzako beste ez nedeuko, pentsen nuan 8 errutik, eta itxinitzen zan 11 itxinitzen zan, da 11 saldu nituen. Bakotza 200 euro. Oseak, areke zer ederra moban, osean gurote sueldu, ona. 11 emozik saldu nituen, 200 euro.